Katxalin harin, katxalin harina, zenbaten saltzen dezu dozena sardina. 14 marabedi, prezioa jakina, katxalineko mendu nahikoa sardina. Kaletik pasa eta kasurik ez egin, neronek errandiot, adio katxalin. Zer nahi duzu? Katxalin aditzu du. Arratsaldeon, katxalin. Txar, matxin, txar. Zer? Gauza hona behin. Kopetilun ikusten zaitut, zer duzu ba? Euria, ari du, hotza, eta ezin dugu parkeratera. Etxean gelditu behar dugu. Dena bentza ikusten ari zara, katxalin? Euria ere garrantzitsua da, beharrezkoa da. Begira, euria, artzainaren txapel lagorri, Euria, artzainaren txapela korria. Hori da. Euria! Ez! Elur bustiari du! Elurra! Elurra, artzainaren txapela makorra. Elurra, artzainaren txapela makurra. Kalera ezin dugu irten euria dagoelako, baina etxean geratuko gara eta zerbait goxoa prestatuko dugu merendatzeko. Txokolatea! Gaztainerreak! Taloak! Ia eskuen artean zer daukadan asmatzen duzun. Asmakizun batekin. Ondo? Prest? Etxe batean lau aizpa bizi dira. Bata bestearen ondoan, baina banatuak. Zer dela pentsi? Tik-tak, tik-tak. Lau aizpa... elkarrekin baina bereiz... zer ote da... Badakit! Intxaurra! Hori da! Taran! Matxin! Nik badakit bertze bat. Ea asmatzen duzun. Bota! Aita handia. Ama latza. Ta umea beltza. Zer dela pentx? Hau zaila da, Emango didazu pista bat, mesedez? Udazkenean mendian hartzen dira. Ontxoak! Ez, ontxoak ez. Aita handia baldin bada, zuhaitza izan daiteke, eta ama, latza, morkotxa. Orduan umea beltza... Gaztaina? Bai, asmatu duzu, zoriona! Aupa! Ikaragarri gustatzen zaizkin niri gaztainak? Zer iruditzen gaztaina jaten baditugu orain? Bai! Bai? Taram! Begira, ze polita! Begira, gaztaina! Katxalin. Egon zara noizbait bortzirietan? Bertan, hartazuritzen ibiltzen zirenean gaztaina jaten zituzten eta jolas hau egiten zuten. Xaldun kortin, pipitx kortin, zenbaten artin, eta orain, zenbat gaztain zuritu dauzkadan esku artean, asmatu beharra daukazu. Zure eskuak ez dira handiagiak. Bi! Bai, asmatu duzu! Zorionak! Asmatu duzunez, sariak. Honegin. Sabela betetzen hasita, umore hobea dut, eta jolasean jarraitzeko gogoz nabil. Ondo? Ara matxin, ea bertze asmakizun hau asmatzen duzun. Ea ba? Hauntz bat orroka, bi mendiren artean. Zer dela pentx? Eman beste pista bat, mesedez, zaila da. Gaztainak jatean, zer gertatzen zaiguan hitzetan? Puzkerra botatzen ari zara, zekiratxa! Katxalin!
Ai, matxin! Ai, gaztainako xoak diren seinale aizu! Marizikin! Begira, ara zer daukadan hemen goxoki bat! Prest? Bai, Ea, ze eskutan gorde dudan asmatu behar duzu, ondo? bai. Ondo. Txista, mista, hor dago, mista, hemen ez badago, hemen dagoela. Ze eskutan dago. Ezkerreko eskuan. Ez! Ai, Lasai, beste aukera bat emango dizut, ondo? Txista, mista, hor dago, mista, hemen ez badago, hemen dagoela. Ezkerreko eskuan. Oraingoan bai! Orduan, Itxura matxin, ona, gozokia niretzat izanen da, ez? Beno, azkena da. Zotz eginen dugu. Ongi da. Don kandel, nika moskatel, cerradura, clavadura, txin, txiri plata, txiribiri arka txipiton, delaton, zakuzar baten hiru gizon. Aupa, neri tokatu zait! Zortea! Kakazarra. Berriz zozketatuko dugu. Galtzen ere ikasi behar duzu. Begira, zerbait egingo dugu. Ze eskutan dagoen, asmatzen baduzu, oraingoan bai zuretzako. Ondo? Ederki? Mintxini mantxana, sobera barbara, betea edo hutsa. Lehen ezkerreko eskuan zegoen orduan orain... Eskuineko eskuan. Tadan! Oso ondo! Asmatu duzu, Toni, saria zuretzat. Baina, kendu jozu plastikoa! Baina plastikoarekin dugu. Zein goxoa, matxin! Ama, zer tripontziak zaretena zeriak,